Kaixo ekipo, zer modu zaudete? Bueno, ikusten duzuen bezala gaurkoa ez da asteroko bat. Aste honetan ez dute zer grabatu. Oso aste gogorra. Eske gogorra ez da hitza. Nago azken aldian ez dituala hitzak topatzen nola sentitzen naizen adierazteko. Osea, kostatzen ari zait pilo bat. Baina, bueno, saiatuko naiz. Bideo hau da pixkat kontatzeko, zergatik ez den gaur asterokoa egonen, eta da, bueno, pixkat urtarria gainera etorri zitzaidalako, osea, urtarrileko aldapa egin zitzaidan pareta vertikal bat literalki, eta iruditzen zait azkeneko urteak ikusita nire hilabete okerrena dela urtarrila bukaera otsailaren hasiera eta justo horretan gaude, eta asko kostatzen zaidala aurrera egitea. Aste hau izan da desastrosoa, osea, eske ez dakit nondik hasi, osea, ez dut ez da gogoratzen zer egin nuen astelenean asteartean, baina badakit enegola ongi jakekarekin egon nintzen. Uste nuen izan zitekela eguraldiaren gatik, asteazkenean ere pixka bat banuen, pero en plan mareoak eta goragalearekin. Eta azkenean, aste honetan zehar joan naiz konturatzen estresaren gatik zela, bueno, estresa edo antxitatearen gatik esango nukenik. Eta egia da, ezakit, urte hasierarekin batera, lan volumen gehiago izateak suposatu duen estres mai piko bat izatea, izan den ere sare sozialetan eduki edo lan gehiago inbertitzea, edotan ikuste dut dela jatorria, dela aurreko urtean ere pasatu zitzaidalako, beti izaten ditut horrela nolabaiteko ez krisiak nik deitzen dizkiot, baina neure buruarekin horrelako eztabaida oinarrian dagoela kriston juizioa neure buruarekiko, neure buruarekiko impostorearen sindromea ere hortikan egongo zen, eta kontua da oposaketak ditudala, daramat esaten denbora desente oposaketak ditut, bueno, otsaian gaude, orain hasi naiz, baina kriston bertigoa ematen dit, hau zuekin partekatu nahi dut, agian batek esango du zaude piratua, zergatikan partekatzen duzu, bueno, ez gara desente sexy kuadrilla honetan momentuz, eta horrek baditu ere bere alde honak. Kuadrilla bat gara, hemen lagun artean, eta nik behar dut nolabait hitzagin iruditzen zaidalako ere beste baten bati akaso baliogarri egin edo suerta dakiokela ikustea mundu guztia gaudela edo egon gaitezkela antzeko egoera batean. Gaur bideo honetan ikusiko duzen bezala ez dago egunerokoa, ez dut indarrik izan aste honetan zehar grabatzeko, kriston apatikoa ibili naiz, ez aste honetan baizik eta aurrekoetan, eta iruditzen zait interakzio sozialetan ere nahiko apatikoa izan naizela, aunque egia da lortu dudala, osea, oraindikan apatia maila hori etzen super jebia, ze antxetatea ere ez da izan hain jebia, baizik eta ari zela esaten, hello, kaixo! Uste dut banatorrela, eta garrantzitsuena da, konturatu naizela, identifikatu dudala, eta esan dut, etorri zara, aste batetarako, denbora gehiago ez zen eraman horatean, pero, ja. Orduan, nago oso pozik, identifikatu dudalako ahal izan dudan laizterren, horrek ere, suposatu dit, neure buruarekin elkarrizketan egotea eta ateratzea gauza batzuk
eta konturatzea edo kontzientzia hartzea gauza batzuetaz agian kontzientzia hartu nahi ez dituzkenak, eta hoiek onartzea edo onartze bidean egotea egin dit orain momentu honetan hobe egotea oraintxe bertan sentitzen naiz pixkat oraindikan azeleratua baldin banago ere eta pixkat nahastua sentitzen naiz hobe eta esango nuke ongi. Lehenengo asteburua da edo lehenengo egunak dira nire burua ordenatuta dagoena, azken aldean oso despistatua nabil, mugikorrera superengantxatua, eta justo kointziditzen du orain lasaiago edo lasaitasun edo kontzientzia maila hori lortu dudala justo irakurtzen hasi naizenean berriz. Esan nahi dut, niri irakurtzeak pilo bat lasaitzen nau eta lasatzen nau, eta azkenean azelerazio maila horrek antxetateak ekartzen duena baretu egin dit eta esan dit, ojo, hemen zerbait gertatzen dela. Eta oso pozik nago, egia esan horregatik, niretzako da super lorpen top, eta orduan, lehenengo aldiz nire bizitzan, eman dit garbitzagatik, nik uste dut izan dela, venga, ze behar minimo dituzu, iruntxe, ze behar minimo dituzu, arkakuso, eta nada, egia esan etxean eko desastrez dagoela, eta askotan esaten da ez, etxea nola dagoen, burua nola dagoenaren sinonimo da, efectivamente. Eta ja lasaiago nago, ez nahikien bideo hau grabatu edo ez zertaz hitz egingo nuenaren gatik, baizik eta batzutan esatenan zertarako ke pereza, eta beste batzuetan bai, ilusionatzen hauen gauza bat da, baina egia da, ez dudala nahi nuken denbora aina, eta hori ala da. Orduan, orain, lasaitu naizen honetan, bai, bidatez, urte honetarako daukadan plana, egingarria da daukadan gauzekin, baina behar dut pixka bat nire rutinak ordenatu. Orduan, egingo duguna, izango da, neurriak hartu behar ditut ere nire antxetate edo azelerazio maila hori jeisteko, eta orduan, erabaki batzuk hartu ditut, lehentasuna momentu honetan da oposaketak prestatzea, gero egia da lanean nagoela, orduan ez daukat 24 egiteko oposaketak eta sare sozialak egia da ere lanaldi erdian nagoela, baina horrek kentzen du irakasle izateak ez da bakarrik klasera sartzea, badago aurretiko lana, badago geroko lana, gainera aurten oso pozik nago, ze nik uste dut horrek ere zer ikusia duela oposaketen kontuarekin, ze iruditzen zait, enuen uste hezkuntzan lanean gustora egotetik pozik egotera pasatzen nintzela, eta are gehiago ikustea balio dudala lan honetarako. Oso gustora nago aurten, bai lankideekin, bai zentroan, nire eskola izan zen, ni bertako ikasle izan nintzen, eta orain irakasle orduan da oso berezia. Eta baita nire ikasleekin ere pilo bat ikasten ari naiz, bai aipatutakoekin eta baita neure buruaz, eta hori orduan izaten ari da berrezagutzea neure burua. Azken finean, eskola horretara bueltatzeak beti esaten dut, eginarazten dit berriz neure burua ezagutzeko prozesu horretan sakontzea. Eta klaro, hor gauza pilo bat mugitzen dira. Eta suposatzen dut, konbo guzti hori, egin duela, pum!
baina hori, nago oso pozik alde horretatik, de hecho, esango nuke lanak asko betetzen hauela, alderdi horretan. Egia da, ez dela komunikazioa nire gustatuko litzaidake, edukia sortzen, komunikazioarekin zer ikusia duten kontuekin lan egiten, baina hein handi batean, banago lanean hezkuntzan nagoen alor horretan, komunikazioaz asko dauka. Ez da agian sare sozialekin edo plataforma edo Davideekin lotutako edo marketingarekin lotutako komunikazioa, baizik eta pertsonen artekoa. Eta hori ere oso interesgarria da aztertzea, erabiltzea eta irakasten ikastea, eta ikasten jarraitzea, obviamente. Bueno, bideo hau ez doa editatuta, así que hori ere erronkatzat jarri dut, zerak hemen dena hartzen da erronkatzat. Ikusten dutzen bezala nire ezakit kolpe batengatik edo zer, fokusa doa nahi duen bezala. Eta kamera honek iraun behar du. Hemen ez dago aurrekonturik. En fin, bueno, pues hori. Neurriak hartu ditu dela nire azelerazio maila horiek jeisteko. Orduan, hurrengo asteetan nire lehentasuna izango da oposaketak prestatzen hastea eta rutina hori hartuta joatea integratzen sare sozialena. Orduan, egingo dudana izango da otsoila bukaera arte, martxo hasiera arte, goazen botatzera, martxo hasiera arte, gaur da otsailak 8, eta badaude, 1, 2, 3 aste. 3 aste. Orduan, 3 aste hauetan ez da asteazkeneko bideorik egongo, igandetakoak ezakit, agian baten bat igoko dut, asterokoren bat agian egon daiteke, baina ezakit, ez nago ziur, eta ez dut esango, bloga bai, astelenero bloga idatziko dut, baina gustatuko litzaidake 3 aste hauek lasai hartzea, agian denbora tartetxoetan grabatzea eta aurreratzea datozen asteko hilabetetarako margen hori izateko, agian hori egin behar nuela hasieratik. Aber txikiz, hau ikasten da egiten ez duenari ez zaio pasatzen. Eta horrela da geure burua ezagutzeko aukera bakarra, egoera ezberdinen aurrean. Ez badugu geure burua horretara jartzen, txiko, ez dakit, agian zuek zarete Merlin el Encantador, edo sorginak, baina ni ez naiz. Gustatuko balitzait ere. Eta hori, orduan, hemendikan fijo ikusiko dugu martxoaren 2, eta hortikan aurrera, ikusiko dugu, martxoaren 2 kontatuko dizuet, ea nola nagoen, aktualizazioa, eta hori. Ongi nago, badazpada, ezkezkatu, bideo hau da ere neure buruari esateko de, horrelakoak pasatzen dira, onartu beharra dago, egun txarrak eta aste txarrak denok ditugu, kontua da jakitea geure burua berkokatzen egoera horietan. I jazta, ja me gustaría niri izatea dena fantabulosoa. Baina tira, hori, bagoaz ikusten, ez, bai, ez dakit itxe. Hartuko dut, badut nire kolakadikoa. Ez dela kolakaua, baina da kakao puro. Ni bezala, puro, kero. Bueno, total, hori. Orduan, plana, arkakuso, enroiatzen ari zarela.
Martxoaren hasieran bueltatuko naiz, hala ere, datozen 2 asteetan, osea, 10ean eta 17ean izango duzue bloga, arkakuso.eusen, eta 24ean newsletterra. Newsletterraren inguruan bideo berezi bat prestatu nahi nuen, pixkat azaltzen zede Montreden, baina, bueno, bestela utziko dizuet hemen, lehenengo newsletter hori irakurri alizateko eta arpidetu zaitezkete. Bueno, nola esartzen dut promoa, hori etzen helburua, pero bueno. Así que hori dena den, karo, eske mobilarekin desinstalatu beharko nituzke sare sozialak. Eske agian bai, edo jartzea limitadorea, ez dakit, eske denbora gehiagi, Egia da, TikTok pantaila nagusitik kendu nuenetik, eta Twitter, bueno, Twitteria ezabatuko dut, uste dut, hemendikan ekainera bitarte, Twitter ezabatuta. Esango diazue, baina bueno, banaukazue sare sozial ezberdinetan, Blue Skyen banago, Mastodonen banago, osea, nahi zuen moduan. Baina egia da, agian, pues, deskonektatua nagoela edo, bueno, badazpada jarraitu Instagramen eta ikusiko dugu. Así que, 2 aste hauek, bueno, 3 aste hauek hartuko dut neure burua maite egiteko, zaintzeko, oposaketekin, osea, eske begira, hemen daukat kurrikuluma, hemen daukat lonbloi. Pues nada, pues horretara, hori da tokatzen zaidan oraintxe bertan, ez? Eta hori prestatu nahi baldin badut, pues horretara jarri beharko dut. I jazta. Eta hori. Bideo honen mezua zein da, pues alde batetik 3 astez desagertuta ibiliko naizela ziur aski hemendikan. Sare sozialetatik ez dakit, akaso bai, akaso ez, whatever. Eta garrantzitsuena dela horrelak baldin bazaudete sentitzen bazareten astuta hitz egin jendearekin. Ez duzu ezertan grabatu behar bideo bat, osea, egia da, niri ez dela lehenengo aldea, osea, antxetatea askotan izan dut, orduan landu egin dut laguntza profesionalarekin, psikologoaren joan naiz, ez behin, 2tan, 3tan, bueno, behar izan ditudan momentutan, eta horrelakoak aurre egiteko, onena da geure burua ezagutzea horrelakoak gertatzen direnean detektatzeko eta autoerregulatzeko. Baina hori egiten ez badakigu laguntza eskatu beharko dugu. Bai gure ingurukoei, agian zure lagunarekin, zure amarekin, zure anai-arrebarekin hitz egitearekin aski zaizue, zuen kuaderno batean idaztea, osea, nik badut hemendikan nire kuadernoa, bueno, kuaderno asko daude, osea, hor baditu. Nire kuadernoa, osea, bakoitzak baditu bere burua autoregulatzeko eta lasaitzeko modu ezberdinak, beste batzuentzat izango da kirola sako egitea, baina, bueno, osea, neurrian hartu behar duzue eta zuen burua zaindu, eta zuen buruari ere begiratu. Ze besteak zaindu alizateko gu ongi egon behar gara. Hori da, vamos, lehenengo mailakoa. Eta hori beraz, hemen utziko dugu, 20 minutuko bideoa. En fin, ez dut editatuko, Así que, mila esker onaino iritsi baldin bazara. Horrelako egoera baldin batean, baldin bazadeo, bizi baldin baduzu, besarkada bat hemendikan. Eta martxoan ikusiko dugu elkar. Aio. Batez, ongi nago, ongi nago. Orain bai, aio.